Ongi etorri do yourself IoT ikastaroko bideo tutorial berri batetara. Gaurkoan gure Open Jabera kanpotik nola konektatu ikasiko dugu. Hong Kong, Tetuan, Durban edozein izan liteke gure IoTaren posizioa. Baina baldin eta internet konexiorik baldin badugu, konektatu egingo gara. Goxatu ba. My Open Hub Open Hubian urrunetik kontrolatzeko erabiliko dugun plataforma da. Open Huben cloudean oinarritzen da. Eta bera erabiltzen du edozen gailetatik Open Huben instalaziora sartzeko. Era enkriptatuan eta datuen trafiko seguru batekin munduko edozein tokitatik gure sistemara konektatu ahal izango dugu. My Open Hub konfiguratzerako garaian, lehenengo Open Hub Cloud Connector addona instalatuko dugu. Horretarako, Paper UI ireki eta Addons leioan, Mix leiatilara joan eta Open Hub Cloud Connectorren parean install klikatuko dugu. Behin installed ikusten dugun momentuan, Configuration leiora joan eta Servicen Open Hub Clouden Configurationen klik egingo dugu. Baindinea konfiguratzeko. Printzipioz dagoen bezala utziko dugu konfigurazio leiatela. Notifications and Remote Access lehenengo aukeran eta http myopenhub.org cloud servizari bezala. Behin konfigurazioa osatuta Save botoiari eman eta Open Hubianetik irtengo gara. Orain web navigatzaile bat hartu eta http://myopenhub.org-ra sartuko gara. Eta gure My Open Hub zerbitzuan martxan jartzeko sign up-a egingo dugu. Horretarako emaila, pasahitza, UUID-a eta sekreta eskatuko dizkigu. Azken bi hauek lortzeko, Samba bitartez konektatuko gara gure Open Hubianera. Horretarako, lehenengo Samba bitartez Open Hubianeko karpeta partekatura sartuko gara. Open Hub Share. Ondoren, Open Hub bi User Data karpetara sartu eta han aurkituko dugu UUID zenbaki. Eta aldiz, Open Hub Cloud karpetara sartuaz, Secret zenbakia aurkituko dugu. Zenbaki hauek apuntatu, gorde eta http://myopenhub.org erregistro horrira itzuliko gara. Hasierako erregistro horri honetan erabiltzailearen emaila eta pasahitza eskatuko dizkigu. Pasahitz luze beitzain anitza eskatuko dugu eta seguruenik berri bat sortu beharko dugu. Ondoren UUID eta secret kodeak eskatuko dizkigu. Eta aurrez Open Hubianetik ateratakoak sartu beharko ditugu. Hau egin ondoren, sistemak e-mail bat bilaliko dugu gure arpidetza baiestatzeko. Arpidetza baiestatu ostean, logina egiteko moduan izango gara. Logina egin bezin pronto, myopenhub.org horrira sartuko gara. Eskubian goikaldean online ikusi beharko genuke. Gure Open Hubianera sarrera baldin badugu behintzat. Eskubialdean berriz ere, gure erabiltzaile kontua ikusiko dugu. Eta bertan, gure erabiltzailearen datuak alda genitzake. Hala nola, pasahitza, My Open Hubera konektatzeko baimena duten gailuen zerrenda, eta baita My Open Hubera konektatzeko baimena duten aplikazioen zerrenda ere. Azkenik My Open Hub erabiltzaile berriak sortu genitzake. Master erabiltzaileak sortuko ditugu My Open Hubera sarrera osoa eman nahi diegun erabiltzaileekin. Eta aldiz, regular erabiltzaileak sortuko ditugu My Open Hub abantaili gabe nahi ditugun erabiltzaileentzako. Notifications atalean, My Open Hub-en eginak ditugun erregelek, sortzen dituzten notifikazioak edo alarmak ikusiko ditugu. Eta Event atalean aldiz, My Open Hub makinaren log mezu nagusiak ikusiko ditugu.
My OpenHubeko panel desberdinetara sartzeko, egin klik Click here to access your OpenHub's dashboard estekan. Eta OpenHub control panel nagusira iritsiko gara. Behin OpenHub martxan dugularik, gure instalazioaren kontrola smartphone batetik egitea izan ohi da ohikoena. Horretarako, OpenHubek Android naiz iPhone-erako aplikazio ofiziala du, eta momentuko bertsioa dendatik jetxi eta login egin besterik ez da egin behar. Login egiteko, Settings atalean konexioa definitu beharko dugu, My OpenHubeko erabiltzaile eta pasahitza emanaz. OpenHub aplikazioan login egin ondoren, aplikazio horren bitartez kontrolatu ahal izango dugu gure instalazioa. Kontuan izan, OpenHub aplikazioak aurrez diseinatuak ditugun sitemapak erabiliko dituela kontrola pistaratzeko. Momentu honetatik aurrera, gure instalazioa smartphone bitartez kontrolatu ahal izango dugu munduko edozein tokitatik. Honekin My OpenHub ikastarori amaiera emango diogu. Gai gara orain edozein IoT-etara munduko edozein tokitatik konektatzeko. Gozatua!